Efimera esaten zaio. Efimera, Ameriketako estatu batuetan, Mississippi ibaiaren ingurumarietan bizi den insektu mota bati. Efimerak, 364 egunez urte osoa larba egoeran pasa eta gero, egun berean, 24 orduko epean, halako eklosio sinkronizatu batean, sortu, hegaldatu, ugaldu eta hil egiten da. Milaka, milioika efimera dira. Doppler radarrak lore itxuran hartzen du leherketa koloretsu miresgarri hori. Urrutira joan gabe Tuteran iaz gertatu zen. Abuztu gorrian halako elurte moduko bat sortu zen. Efimerek egina. Akaso harrigarria eman dezake, baina gu geu ere lurraren historia 24 ordutara laburbilduko bagenu, gizakion historia minutu erdira iritsiko litzateke, begi itxireki bat. Baina gure eklosioak sarri ez du lore itxurarik hartzen. Behar bada, horrexegatik komeni da gogoratzea poesia, poiesis grezieraz, zerbait miresgarria sortzea esan nahi duela, zerbait miresgarria sortaraztea. Edozein modutan, efimeren antzera sentituta, erlatibo harin utzal, jolas bat proposatuko dizuegu. Seguruenik ezaguna egingo zaizue, gurekin besteak beste orain dela 4 bat hilabete egon zinaten hoi, baina beti da ederra jolas egitea. Bai, jolastu eta aukera ezazue, 1 eta 9 arteko zenbaki bat. Segidan, biderka ezazue 9arekin. Bider 9. Emaitza zifra bakar batekoa bada, gogoan hartu besterik ez duzu egin behar. Baina, 2 zifrako emaitza atera bazaizue, egizue 2 zifra hoiekin batugeta. Esate baterako 43 zenbakia batuzue, 4 gehi 3, 7. Denok ala denok ere zifra bakarreko zenbakia dugula, kendu orain 5. Eta hemendik aurrera, nork bere zenbakiarekin egingo du jolas. Baina poesiaren egunaren bezperan gaudenez, zenbakia letra bihurtuko dugu orain alfabetoaren arabera. Esate baterako, 3 zenbakia baduzue, A, B, C, eta 3 C, eta orain erantzun azkar galdera honi. Pentsa ezazue zure letra horrekin, hasten den Europako estatu baten izena. Egin berehala alfabetoan salto txiki bat. Egin letra bat aurrera. Lehenagoko adibidearekin jarraituz C eta segidan D. Eta erantzun azkar zure bigarren letrari dagokion galdera hau. Pentsa ezazu letra horrekin hasten den animalia handi baten izena. Agian, litekena da estatua Danimarka izatea, eta animalia berriz elefantea. Bai ezta? Hoietxek izango dira gure bidaiaren, gure errezitaldiaren hasiera eta amaiera. Elefantearen bizitokia den Afrika, iparraldeko Maroko zehazkiago, eta Danimarka, eta are zehatzago Marrakeix eta Kopenhague. Monarka esaten zaio, monarka, Kanadan bizi den tximeleta mota bati. Sail izugarri, talde koloretsu, beldurgarrietan, Mexikora abiatzen da, epeltasun eta berotasun bila. Tximeletak badu bere hasiera eta amaiera eta guk ere bai. Baina orain arteko guztietan ez bezala, kontrako norabide bat proposatzen dizuegu. Udazkenean bildu ginen, iparraldetik hegoaldera joan ginen, orain honetan berriz, hegoaldetik, Marokotik, Marraketxetik, Danimarkara egingo dugu bidai. Nahi baldin baduzu zikoina baten hegaletan. Baina orain honetan, berriro ere, halako larritasun poetiko batekin edo. Zikoinak itzuli dira, Marokotik, Gasteizen ikusten ditugu. Gasteizen negua pasatu dutenak Eskandinaviara joan dira.
Etorri dira enarak eta kukua entzun ahal izan dugu aurreko asteburuan. Ongi etorria eman diegu, pozgarria zaigulako. Kami baten erraietan ere Elorriora agertu ziren beste gazti batzuk, kurduak 7 persona. Haiek Murtzi aldetik edo. Eta bidai hori egin aurretik, bijoak izue gure eskerri beroena.